Bizikletaren gustua hamar urtetan piztu zitzaion. Maxim Renou, 18 urteko angeluarra, etorkizun ederra duen txirrindulari gaztea da. Aviron Baione taldean hezia, urrats garrantzitsu baten lortzea gainditu du berrikitan bere emaitza onei esker, joan den urrian Gipuzkoako Laboral Kutxa taldean sartzeko aukera izan du, atorra eta abentura berriak arendako. Laboral Kutxa taldea da aficionatu mailako talde bat, da uskadiren reserva taldea, badute ere nesken talde bat profesional direnak. Elburu bat zen talde honetan txartzea eta lortu dut eta poxa poezik nahi izan. Igotzaile profilarekin, Maxim iparaldeko txirrindulari bakarra da talde hortan, bere ikasketetaz gain entrenamendu zorrotza segitu behar du. Guti gora bera xe entrenamendu hastean, hastego egiten du amabost eta hogeita hiru ordu artean. Lagunen aholkuekin ere tarteka, Patxidartaiet ustaliztar txirrindulari oia ere egoaldeko talde batekin egonda, lau urtez. Saiatzen naiz nire esperientzia tipia partekatzen eta bide polita egiten aldu, bizikleta maite du eta gustuarekin gauza handiak egiten alditu. Ametxa da profesionala pasatzea, beraz taldeak karta guztiak emaiten dizkigu pasatzeko, beraz orain angilan egin behar da. Urte untako lehen itzordu handia Maximentzat, ezor bazk, lehiaketan parte hartzeko asmoa du bigarren asteburuan.